Eusko Jaurlaritzan ardurak dituzu? Berritxarrak eman behar dituzu eta ez dakizu nola egin prentsa astoratu gabe? Konpondu zure arazoak Ondarruko komunikazio arduraduna hartuta. Egia da murrizketak egongo direla Osakidetzan eta Euskal Herriko Unibertsitatean. Zen izu esati, ba, bai, arte isekatako gaula argi da. Futzen edo izu ondati, bai, bikotza, hau, edukaz zinu eta osunitzako ez dako, horreko guapesta. Honein, neurri jo egindarren sartuko diz, bai, esan gurtzut. Batzu zezelin, beste batzu jarrelin, da garagarrelin. Aizu, ez dugu ez zer ulertzen. Diru laguntzak kudeatzeko ere, oso lagungarri izango zaizu zure Ondarrutarra. Nekazariok oso gaizki pasatzen ari gara eta zer ekarri behar dute Eusko Jaurlaritzari laguntza eskatzeko? Zeitzen esango zutxo, la esu hemen zuen datu guztisak, etxeku gazindakuk, esan zehatsi jaso nahi zuen premiezko hori diru hoi, emon zuen asmon barri eta azkeni beti bikotza hone, paper honek, gorrize, horrize eta berdi, bai? Bai jode, txo, bete formulazio hone, guztisak, gorrize, horrize eta berdi, bestela ezingo prozimentu martxan imini, ikusiko, zer ezten gazkun, batu inbiko eta bidale gutzu erak, xe, aklaraza. Zera, bitu, igual, hoi izango da, aldugu moduan aurrera egitea eta ea suerte pixka batekin krisia bukatzen den. Bueno, hemendik aurrera azalpenak gaztelaniaz ere emango ditugu. Horretarako beste komunikazio aditu bat ekarri dugu, Ozores. Oraintxe azalduko dizue noiz planteatuko dugun estatus politiko berrirako erreferenduma. La estrojaldufa del estrozingoyo se forcificia si el jastroficio de los rastrillollos se escorrocia.